Ea ba, hemen ondo gaude, Olaia? Elkartu pixka bat gehiago, mesedez? Ondo da. Prest zaude? Tira, pixka bat urduri. Urduri zergatik? Ez nago kamerarekin ohituta. Lasai, zuk behiratu neri. Ados. Grabatzen. Gaurko partidako protagonista batekin gaude. Aitor Olaizola, arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Zer modu zaude? Tira, partida jokatzeko gogoz. Hori seinale ona da? Bai, oso gogotxo etorren naiz frontoira. Zer moduz eskuak? Primeran, ez dauka bat ere minik, oso indartxo euskat eskuak. Lesio txiki bat izan duzu, ezta? Bai, zaintiratu txiki bat. Non? Hemen, ezkerreko izterrean. Minik ematen dizu? Tira, batzuetan pixka bat. Gonbidatuko dituzu ikuslea gaurko partidara? Ea ba, partida polita izango da, gaurkoa, oso giro polita egongo da. Beraz, animatu eta torre frontoira. Zoragarri, Aitor. Eskerrik asko. Mila eskertzuei etortzagatik. Oso ondo. Primeran egin duzu. Eskerrik asko. Guk joan egin behar dugu. Zorte hon. Mila esker eta hurrengora arte. Agur. Agur, bai.